ze pintika, Manoa amaren etxera, ze ez nuen espero bideo horrela hastea, baina etxe ondan sutea, baina sutea. Osea, ikusiko zuen nola dagoen kalea. Pintikak kalera ateratzeko, ze eske badagoke izugarri. Gorroto dut, usain hau, eta Banoa. Badirudi Banoa etxetik, baina eske literal. Ai ama, ze usainak hartuko dian arropak. Ah! Kaixo sexy kuadrilla, zer modu zaudete hemen txenago Parainainen exiliatuta eta galdetuko zuen zergatik iruine, Twitterretik eta Instagrametik jarraitzen banauzue, jakingo duzue, eta ez banauzue jarraitzen ezakitzenen zein zaudete, jarraitu arkakuso, ixan Twitterren, Instagramen, TikToken, denetan. Kontua da nire etxe inguruan Donibanen sute bat egon zela, guerditik eta atzo gauera arte, ni ohera sartu nintzen arte bintzat sua zegoen, eguzki plaka batzuk sua hartu zute, eta zegoen kriston sua, kriston kea, kriston usaina, azkenean gaueko 9:30 aldera erabaki nuen Barainainera amaren etxera exiliatzea, eta hemen txenago, nire txikitako logelan, batetzen duela oraindik nire esentzia, eta hor dago nire artelan famatuena nire etxean. Jartzen du smile. Zela nire nire abertzaroko firma nola baita esatearren. Gero daukago Londres. Eta ez daude, baina lehen hemen zauden atletikeko kantzontzillo batzuk Llorentek sinatuta, hori batxilergoan nire klasean eman zuen zer esan handia. Gaur nirekin zatozte egun berezi bat, Barainaindik hasten garelako eta ez Donibanetik, bagoaz. Aurten lanbide heziketan egongo naiz, gizarte integrazioa eta aurrezkuntza ematen. Hau da, gizarte integratzaileak eta aur hezitzaileak izango direnak formatzen, eta badugu eskola berria, ze hezitzaile eskola mugitu da lekuz, eta bagaude orain lehen Paderborn zegontokian. Kaixo, Julia, nahi duzu agertu nire YouTubeko kanalean agurtu. Hori da, Julia. Eta hori, nahi baldin baduzue, erakutsiko dizuet gure pasilloetako bat. Begira. Zabala. Agurtu. Egunon. Buen ekipo pasatu da goiz osoa, osea, daukat burua, eztanda egiteko izan ditugu bilerak, aurkezpenak, eta orduan ez dut ezer grabatu. Baina, orain ikusten duzen bezala, jarri dut, hola, en plan, konzilerra eta guzti hori, ze bestela, nuen aurpegia, etzen, gaztelera ez esaten den bezala, no era de recibo. Eta, orain txe, bagoaz, amatabiok, akama txofer, agurtu, Donostiara, zertara, ikusiko duzue, sorpresita. Outfit. Alkandora hau, eta makillaje super basikoa, pendienteak, gero hemen badut orain lotuta, sartze zaidala. Badut lotuta eta gero askatuko dut. Eta bermudak, eta gero erakutsiko dizuet. Así que, bagoaz, Iruñetik, de hecho gaur Parainaindikan, Donostiara. Ekipo, begira nora etorri gara naiz irratiaren estudiotara, gaur naiz irratiaren denboraldi berria aurkezten dute bazen ikustera. Eta bere horrekin internet izan gara abia puntua, eta naiz horretan ere izan zen
ez da itxaitzen dari, baina bai, euskal komunitatean, urratx zendo bat ematzoan. Bueno, tamen urbiltzen ari nahi, zeren eta, aipatu dugu informazioaren aria, baina bigarren kafea ere bada bertze saio garrantzitsu bat, nahiz irratian egiten dena, goizeko 10:00-tatik 12:00-etara, gaur badaukat tarte bat, elkarrizketa akustikoa duena izena. Eta elkarrizketa akustiko horietan, beti gonbidatzen dituzue taldeak eta jotzen dute zuzenean, baina badago talde bat, sekula egon ez dena, bigarren kafea saioan, segituan ohartuko zarete zergatik, bera Inigo Asensio da, bigarren kafeko aurkezlea, kaixo Arratsaldeon. Eta bigarren kafean sekula egon ez den taldea da. Egongo ez dena ez duen hori, sekula egon ez dena, Postal Coleccionista. Ba, bueno, orain, onena. Nire zatera blogean. Hor jende guztia, bla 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 bla, baina jaten. Kaixo? Ez? Hola, youtuberatxo. Badakizuen nik urtean zehar egiten ditudala horrela kolaborazio dexente, de hecho, naiz irratiko denboraldi estreinaldian nago, bigarren kafean kolaboratzen dudalako, baita Maika Telebistan ere, eta aurreko urtean egiten genuen Nerea Arriola eta biok Euskadi Irratian. Eta hemendik dago ea topatzen dudan gero, ze badugu zerbait zuei esateko. Bueno, ya está, hementxe gaude. Apa! Kaixo Euskal Herria. Gago zerbait esateko. Bai. Zer ba? Aurten ez gaudela Euskadi Irratian, amaitu da, Etapa aldaketa, ziklo hori da, aldaketa. ziklo aldaketa. Eta, bueno, nik esateko daukan gauza bakarra da, nagola oso pozik, zeren Euskadi Irratiari esker, Iruña ezagutzeko aukera izan dut, beraz eskerrik asko. Eta, bueno, pues, jazta ez dago atzera bueltarik kontatu gaituzte. Orain, jarraitu behar gaituzuena zuek zarete. Hoi da, Osea, zuek gu. eta guzue. Hori da, eta adiegon ze gauzatxoak datoz. Ez dakigu noiz, ez dakigu nor, baina adiegon. Agur. Bueno, equipo, ya, Iruñera bueltan nago. Kriston ongi pasatu dut, osea, mila esker, bigarren kafeko konbidapena luzatagatik, mila esker ere naiz irratiko Kriston guaia egon da, kriston polita egon da guztia, eta goxoa ere. Eta kriston ilusioa egin dit, espero enuen jendearekin elkartzea. Así que bendikan, bihotza, eta bide batez bihotza badakizue, ez dela hemen bihotza delako baizik eta hau, osea, eskua barne delako bihotza. Bueno, espero dut baiez. Horrek izan nahi dut TikToka duzuela. Eta TikToka duzuenez jarraitu erkakuso. Ja, eta TikToka ez duzuenak, hemen arpidetu, like eman, partekatu, jarraitu ere, Ixan, Twitterren, Instagram, TikToken, Blue Skyen, Mastodonen, osea, guztietan, osea, zuek bilatu. Edozein sare sozialetan arkakuso, eta topatuko nauzue. Así que hori, hemen utziko dugu, eta hurrengo egunera arte. Agur!